Gaur hitz egingo deu Artemisia anuari buruz. Artemisia anua, Artemisian artean variedadetako bat da, eta erderaz ajenjo dulce edo ajenjo txino ere bezala ezagutzen da. Jatorria Txinan du, eta handik zabaldu da bai Europara, bai Ameriketara eta bai Afrikara. Izena nondi datorkion? Bada jainkosa greziar bat, Artemisa izenekoa, bere gaitasunak sendatzekoak zituen, batez ere haurdunaldietan eta erditzeetan. Eta izen hori hortik datorkio. Eta anua urteroko landarea dalako. Berez, 1970etik aurrera, Joju Tu izeneko doktore batek senda belar honekin ikerketa batzuk egin zituen, eta deskubritu zuen malariaren kontrako sendakuntza zula. Gai zala malaria sendatzeko. Eta hori dela eta 2015ean Nobel saria eman zioten. Landarea oso erabilia izan da Txinan, medikuntza zaharrean, batez ere gripeak eta horrelako inflamazioak sendatzeko. Landare hau metro terdi, 2 metrotakoa egiten da. Segun nun daukagun, tiesto batean daukagun, edo baratza mutur batean daukagun. Lurraren arabera handiagoa edo txikiagoa egingo da. Berez landareak zurtoin bat dauka, zurtoin gogor eta gorriska bat. Batzutan bere aldamenean zurtoin gehiago izaten ditu, horiek ere gorrak eta gorriskak, eta zurtoian txandakatuz ezker eskubi adaskak sortzen zaizkio. Ezker eskubi txandakatuz. Eta adaska bakoitzean beste hainbeste ostoekin. Ezker eskubi txandakatuz osto konposatuak ateratzen zaizkio. Landare hau usai honekoa da, fina da, mantzanila, nixen arteko usaia dauka, oso goxoa bai usaitzeko eta bai hartzeko. Eta martxoaldean aldatzen da, eguzkia oso gustokoa du, eta udararen bukaeran, udazken hasieran, irailetik aurrera, ja lorea sortzen hasten da. Behin lorea, honek adibidez ja lorea badauka, behin lorea atera zaiola, lore mikroskopikoak ditu, gera hunditzen dihoazenak eta kolorea horitzen edo txuri horitzen hasten dianak, heldutasunera iritsi da eta komen izaten da landarea ipurditik ateratzea eta lehortzen jartzea. Ze hortik aurrera utzi ezkeo, bere propiedadeak ostotatik eta galtzen joten da. Behin bildu ezkeo, leku ilun batean jarri beharko genuke zintzilik eta airetsu batean, eta lehortuta gero erabili liteke. Beti ere landare freskoak propiedade gehiago ditu eta ez daukagunean lehorretik tira behar. Sendabelar honen propiedaden artean, hileroko minak baretzeko, minbizia zemaikasotarako, tumoreak daudeneako, katarro, asma, buruko zanbrak, pulmoniak, pneumoniak eta tartean koronavirusa prebenitzeko, eta lurrean xomorroak eta uxatzeko, eta lehen esan dugun bezala malaria sendatzeko. Sendabelar hau erabiltzeko modu asko daude, bat gordinik izango litzake, bai ensaladatan edo bestela horrela janez, buruko minak kentzeko, migrainak kentzeko oso nadalako. Gero, landare honen inguruan esaten da, propiedadea galtzen ditula beroarekin. Orduan, normalean malaria eta sendatzeko ez dute ura irakinazten, egiten dutena da landarea uretan beratzen eduki gauez, 12 ordutan egon dadin, eta hurrengo goizean baraurik filtratu eta hori hartu.
Horrela, landareak propiedade guztiak bat ere galdu gabe edukiko lituzkelako. Hemen ohituago gaude infusiotan hartzen. Infusioa izango litzake ura irakinazi, sekulan ez bota sutan dagoenean landare hau, sutatik aterako genuke ura, landarea gainera bota, tapatu eta 10 minututan beratzen eduki, gero filtratu eta hartu. Hartzeko modua egunean behin, 2 edo 3 alditak gehienez hartu liteke landare hau, inolako arazorik gabe. Gero egositare hartu liteke, batez ere landare honen zainak oso ona dialako apetitua irekitzeko. Beste modu bat izango litzake tinturatan hartzea. Tintura egiteko betire kontutan hartu behar dugu alkohol edangarri bat erabili beharko genukela, edo orujoa, edo aguardientea, edo horrelako zerbait, eta modu diferentea da landarea lehorra dagoen edo freskoa dan. Landare lehorrarekin bat 5 proportzioa mantendu beharko genuke, hau da, landare parte bat eta 5 aldiz gehiago alkohola. Eta landare freskoa baldin badaukagu, kristalezko ontzi batean landarea botako genuke goraino, zapaldu gabe noski, eta alkoholez bete dana estali dezan. Pote horiek jarriko genituzke ilunpetan leku fresko batean 15-18 egunetan, egunero astinduz, sustantzia alkoholeta pasadadin, eta gero hartzea izango litzake. Hartzeko modua izango litzake, filtratuta daukagun alkohol hori 1:3 proporzioan urarekin nahastu, hau da, 1 tintura eta 3 ura, eta ja prest edukiko genuke tantoka mingain azpian hartzeko. Normalean 4 astetako tratamentua egiten da, eta lehenengo astean hartu beharko lirateke 2 tanta, 6 alditan, eta 2., 3. eta 4. astetan berriz 2 tanta 4 alditan egunian zehar. Eta azkenik enplastoak ere egin litezke honekin. Enplastoak egiteko 2 modu daude, edo enplasto beroa edo enplasto hotza, segun zer tratatu nahi dugun. Hileroko minak goxatu nahi baditugu, enplasto beroa erabiltzen da, eta zauriak edo inflamazioak edo baldin baditugu, enplasto hotzak. Hortarako eskukada bat landare hartuko genuke, katiluka bat uretan irakinazi, 3 minututan irakiten eduki, eta landarea atera uretatik, landarea txapal-txapal egin, zanpa egin, eta hori gasa baten bilduta jarriko genuke nun jarri nahi dugun, edo mina nun baretu nahi dugun. Eta beti ere, ordu erdiko iraupena behar du tratamentu horrek. Senda belar guztikin bezala honekin ere kontuz ibili behar dugu. Haurdun daudenek ezin dute hartu, bularra ematen dutenek ere ez, 6 urtetik berako umeek ere ezin dute hau erabili, beste edozein tratamentu farmakologiko baldin badaukate ere medikuarekin konsultatu beharra, eta beti ere kontutan hartu behar da 4-5 gramo baino gehiago ezin dugula hartu egunien. Landare hau oso ezaguna eginda Euskal Herrian koronavirusa dalata. Baina horren aurretik Josep Pamiesek, Dolça Revoluzioneko Josep Pamiesek ezaguna egin zuen malariaren kontra erabiliz. Badago gertaera bat Josep Pamiesekin, bera jakin zuenean landare honen berezitasunak Txinatik lortu zuen haziak ekartzea, berak Leridan daukan eremu horretan haziak erein zituen, landarea sortu zituen, eta bere inguruan ezagutzen zuen jendea, malariarekin gaixo zegoen jendea, tratatzen hasi zen. Bera kontuatu zen, astean 4 infusio hartuta, denak sendatu intziala. Orduan, hori ikusita, pentsatu zuten,
aurrera jotzea. Eta Katalunian zegoen ONG bat, gobernuz kanpoko erakunde txiki batek heldu zion amuni, eta Ganbiara jotzea pentsatu zuten. ONG txiki honek hartu zituen landareak, Ganbiara jo zuen, eta han gaixo zegoen jendea sendatzen hasi zen. Tratatu zituen pertsona guztietatik inorretzan hil, eta denak sendatu egin ziren. Hori ikusita, saiatu zian, haziak banatzen, erakusten nola erein eta nola landatu gero, landare txikiak, eta ikusita ze eragina zuen, erakundeak sartzen hasi zian, eta ez zitzaien gehiegi gustatu, eta landareak erretzen bukatu zuten, eta atxiloketak izan ziren, eta bar. Bitarte hortan, OMS-ek, mundu mailako osasun erakundeak landare hau debekatu egin zuen, eta iskanbilak iraun zuen bitarte hortan, farmaziak aprobetxatu zuen artemisinina izeneko botika bat sortzeko, landare honetatik ateratako propiedadeekin. Hala ere ikusi da, landareak berak eragin handiagoa dula sendakuntzan botika horiek baino.